Bueno, dakizuenez, aurten polemika handia egon da, herri Sanferminekin, herritarrekin orokorrean. Maia alkatearen eta Navarra Sumaren Sanferminen kudeaketarekin haserre handia, erran bezala, alde batetik, herri Sanferminak zentrotik lekutuak izan ziren, baita ere, ikusten duzuenez, hemen errepresentatu izan duten bezala, aniztasun kulturalari ere bere tokia kendu omen diote, peinei ere, oztopoak jarri dizkiete hor, mai parte hartzailean, Sanferminak antolatzeko mai parte hartzaile horretan, bere lekua kendua izan dire, edo ez dira entzunak izan, eta beraz, haserre handi hori zela eta, gaur, 10:00 igandean, 6:00 antolatu dute manikale jirau, eta hasteko puntuan dago, hemen atze honetan. Eta honat plazara hurbildu gara, Paula Garziarekin gaude, bera herri Sanferminetako kidea da, eta galderatxo batzuk egingo dizkizugu, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Lehenik eta behin, zer moduz herri bazkarian, gustora egon zara? Ongi bai, oso gustora. 250 pertsona elkartu gara, gurentzako kriston erronka izan dela, eta oso eskertuak ere bai jendearen harreragatik, eta oso pozik, oso giro polita oraindik ere mantentzen dena, hasiko oso gustora. Ahotsean sumatzen zaizu gozamena, Paula? Bai, gogoz hartu ditugu Sanferminak, aurten txosnarik ez eta gunerik ez, baina hala ere gogoa zegoen berriz ere Sanferminak bizitzeko. Paula, baiak kanporatu zizuen, errantzuen hemen ezingo zen utela egin, plazan eta inguruetan, herri Sanferminak errantzuen, asots gehiegi ez, zarate gehiegi zegoela eta, auzoki dendako arazo bat zela. Zer erran horren aurrean? Bai, lehenik eta behin guretzako oso garrantzitsua dela ere bizilagunekin elkar bizitza, eta horregatik gu prest geunden, eta de hecho plaza betianik ordu batetan itxi da, eta gu aurten ere prest geunden kontzertuak 12:00 izteko, eta ordu batetan txosna izteko, eta hori izan zen guk udaletxeari egin genion proposamena, baina hala ere bereiek tematu ziren zarataren aitzakipean gu kanporatu nahian, eta guk hor planto egin genuen. Berak errango du, aterabide bat, eskaini zizuela, Runa plazara joateko, eta zuek, ez zenuten onartu bertze irten bidea, zergatik ez? Guritz iruditzen zitzaigun atzera pauso bat zela, Iruñak urteetan egindako lanaren ondorioz lortu genuen azkenean, hasiera batean Larrunako espazioa lortzea, eta gero Larrunatik aldezarrera pasatzea, eta guretzako atzera pauso bat zen berriz ere Larrunara bueltatzea, eta azken finean guk uste duguna da egin nahi lortu nahi izan dutena izan dela gu aldezarretik eta jaiaren erdigunetik kanporatza eta desagerraraztea. Eta zergatik da garrantzitsua, herri Sanferminak zentroan erdigunean egotea? Guretzako Sanferminen bi eredu kontra jarri dira udalak eskaintzen duena eta herri mugimendutik eta eragile desberdinetatik eskaintzen dugun hau, eta guretzako oso garrantzitsua da beste Sanfermin batzuk posible direla erakustea eta beste Sanfermin batzuk egitea, ez? Eta guretzako hori da herri Sanferminak. Eta horregatik egon bar gara jaiaren erdigunean, bi eredu horien talka erakustarazteko eta sentitzeko hor dagoela beste Sanferminak bizitzeko beste modu bat ere. Nola da, gutxi gora bera, beste Sanfermin horiek beste eredu hori ze ezaugarri ditu? Niretzako herrikoiak dira eta Sanferminak zerbait balin badira Sanferminak bereziak egiten dituena da elementu herrikoi hori, ez? Eta ikusi dugu nola azken urteetan UPNek hasieran eta Navarra Sumak aurten egin nahi izan duena da Sanferminak privatizatu, ez? Ikusi dugu nola montatu duen diskoteka erraldoi bat Gaztelu plazan, eta guk horren aurrean jendearen protagonismoa aldarrikatu nahi dugu. Herritik eta herriarentzako egindako jai batzuk direla uste dugu Sanferminak, eta horretan lanean jarrituko dugu. Eta udalarenak Sanferminan komertzialak dira, horrela definitzen alko zen, nola definitu bertzelaz? Nik uste dut, urteetako lana daramatela, justo Sanferminak hain berezi egiten dituen elementu herrikoi hori kendu nahian, ez? Kendu zituzten bere garaian, barraka politikoak deitzen zirenak, oztopo pila bat jarri zaizkio beti herri mugimenduari, peinei, eragile desberdinei, eta guk egiten dugun irakurketa da pixkat, nahi dituztela unos Sanfermines de postal, ez?
eta nahi dute Sanferminak abarkatu, eta justo Sanferminak berezi egiten duten hori da Sanferminak inabarkableak direla, justo elementu herrikoi horrengatik. Eta bueno, horren aurrean guk herri Sanfermin batzuk aldarrikatzen jarraituko dugu. Pero, Paula, udalak errango du, eske barraka politikoak baino nahiago dugu Sanfermin batzuk postalezkoak, zuena politika da, eta zuek Sanferminak politizatu nahi dituzue. Bueno, badakigu hemen dena dela politika, egin eta ez egin ere politika da, lerratu edo ez lerratu ere bai, eta bueno, hemen denok badakigu denok egiten dugula politika modu batean edo bestean, hasi que aitzaki hori ere ez zaigu balio. Paula, bertze arazoetako bat, ez? Hemendik kanporatzearena da, mugimendua handitzen dako finantziazio iturri bat ere blokeatzen dela, ezta? Bai, egia da larrunan asko zailagoa dela jendea aruntza bideratzea, egia da urrun geratzen zaiola jende askori, bereziki hori jaiaren erdigunetik ateratzearena, eta bueno, egia da finantziazio iturri bat direla ere txosnak, baina bueno, kolektibo bakoitzak ere bilatu ditu moduak, beste finantziazio iturri batzuk bilatzeko. Paula, bukatzeko orain baduzue Mani kale jira bat, ze aldarrikatu nahi duzue, ez dakit, ze mezu eman nahi diozue Maia jaunari eta Iruñarrei? Bueno, kalean jarraitzen dugula, kaleak hartzen jarraituko dugula, eta ez gu bakarrik, gaur gurekin bat egin dute Euskal Herria 11 kolorek, aniztasun kulturalen aldeko mugimenduak, beraiek ere kanporatuak izan zirenak, peinak, eta Sanfermin herriko joiek egiten ditugun kolektibo guztiekin batera, esan nahi dugu kaleak hartzen jarraituko dugula, eta hemen gaudela eta ez goazela inora. Paula Garzia, uzten dizugu lasai, Mani kale jiran eta besta pixkatera egiten, mila esker ondit. Bai, zuei. Eta hasi da, herri Sanferminak erdigunean, lelopean, Mani kale jira erran bezala, herritarren Sanferminak, Sanfermin alternatibo horiek aldarrikatzeko.
Eta hemen udaletxe plazan bildu gara, Marta Apariziorekin, bera San Fermin Peñako kidea da, eta Peñen Fundazioko kidea baita ere, Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Bueno, Marta, aurten maila karteletan, pankarta horietan, presentzia nahikotxo izan du, ez? Bai, egia esan da, azken finean, urtean gertatzen den, gertatzen den gauzak ez, azkenean, non nahi, edo nola baita, reflejatu behar ditugu pankartetan, pixka bat hori ez, eta hain zuzen ere, aurten, udaletxak egindako trabak, atera behar ziren, hasi que... Marta, zein izan dire traba horiek? Zuek Peñetatik erranduzue, oztopo handana bat jarri izkizuela, zenbait ekintza ezin izan dituzuela egin, zein izan dire ekintza horiek, adibidez? Gehien bat, kontzertuak kalean zehar, bazkarientzako ere bai izan ditugu traba pila bat, hori ez paperen arteko gauzak, eta, hain zuzen hori zen, Peña bati ez diote utzi programazio osoa egitea, orduan egun batean dana egitea eskatu zieten, baina azkenean hori, gehien bat gauza horiek ziren. Horrez gain, zuek, Peñak biltzen dire nolabait ere udalarekin ez, San Ferminen bestak antolatzeko, holako prozesu parte hartzaile batean, eta zuek, salatu duzue aurtengoa behintzat nahiko itxurazko kontua izan dela eta ez dela izan vinkulantea, ez zuen erabakia handitz, ez doaztela inora. Hala da, bai. Azken finean guk jarraitzen dugu lanean, egunero, herri San Ferminerekin ere bai daukagu vinkulazio hori ez, eta orduan azken finean lan egin behar dugu aurrera jarraitzeko, azkenean jarraitu behar dugu honen alkate honek traba jarriz gero, guk gehiago landuko dugu, beraz horrela. Eta salatzen duzuna beraz da mailak, ez dizuela kasurik ere egin, ez? Izan ditu 2 urte antolatzeko bestak, eta, zuek egindako proposamenei, adibidez, proposamenetako bat zen riaua berreskuratzea ez, eta, denak ukatu ditu berak. Hala da, bai, azken finean guri ez digu kasurik egin, eta hori salatzen dugu, ze azken finean San Ferminak ez, uste dut, azken finean Iruña osokoak direla ez, edo Nafarroa osokoak, orduan landu behar dugu horretarako. Así que... Gaur antolatu duzue pitada bat, ez? Salatu duezue ere bai, mailak nolabait ere zentsura bat ezarri duela, ez? Ezakit, Marta, erran dezakegu mailak eta nabarrasumak zertxo bai San Ferminak privatizatzen saiatu duela, ze eredu bultzatu du? Bai, haien San Ferminak ez izatea egin dute, eta azken finean hori lortu dute. Eta gu trabaz gain, landuko ditugu gauza pila bat, eta egunero borrakatuko ditugu gure San Ferminak ere bai, bertan. Zergatik uste duzu, ez dakit, baduela mailak jarrera, hau erran nahi dut, izan dituzte arazoak ez, indarkeria matxistaren protokoloarekin, herri San Ferminekin, aniztasunarekin, ez dakit ez, jende handitza asertu da, ez dakit, zergatik badu mailak bere taldeak jarrera hau? Lehen esan dizudan bezala, bera eta azken finean udalako San Ferminak egin nahi zituzten eta dena pribatu digu, orduan azken finean gure jarrera hori da ez, mantentzea, jarraitzea eta lantzea. Orduan hurrengo San Ferminetarako gauzak ongi egiteko. Marta, azkeneko galdera, zuek zer moduzko edo nolako San Ferminak aldarrikatzen dituzue? Herritarren San Ferminak ez, kontzertuak gure ez beti bere haien gustokoak, orduan, ez dakit, azken finean herri San Fermin batzuk izatea, eta mugimendu feministari lantzea ustea, eta ere bai, hori ez, herri mugimenduari ere bai traba horiek ez jartzea, hori aldarrikatzen dugu. Marta Aparizio errandu bezala, Peñen Federazioa, San Fermin Peñako ere bai, eskerrik asko deklarazioarengatik eta segi ongi San Ferminetan. Zuei.
txupinazoan, oiuan dan egon ziren UPN kanpora, eta orai ere berriz entzuten ditugu, izugarrizko pintada hemen udaletxean, Navarra Sumari eta bere gestioari. Eta manifestazioa ja Santana plazara iristen, eta orai deklarazioak. Udaletxetik, entzun dezala Enrique Maia alkateak. Ez dugu eskaintzen diguten txokoa onartu. Gure jaiak bazterrean ospatzeari uko egin eta egoerara egokituz beste eragile batzuekin elkarlanean arituta programazio ibiltari bat antolatu dugu. Eta egun hauetan herri Sanferminak Aldezarreko kaleetan ospatzen ari gara, haien oztopoen gainetik. Hori bai, ezin dugu ahaztu Sanfermin hauek egoera prekarioan ospatzera behartuta ikusten dugula gure burua, eta dinamika hau ezin dugula normalizatu. Horregatik, deitu dugu gaurko manikalejira. Udalari mezu argi bat helarazteko. Hemen gaude, ez goaz bazterrera. Eskabidean taldeak aurtengo herri Sanferminentzat egindako abestiak dioen bezala, auzolan azereindako hazi guztiak nekez birrinduko dituzte haien harriez. Eta uztaren hila iritsita, harri guztien artetik ari gara loratzen. Gora herri Sanferminak!
medios del Ayuntamiento las consideramos como ataques y amenazas a San Fermín y consideramos importante que todas y todos tomemos conciencia de su gravedad. Baina horren aurrean, ez dugu eskaintzen diguten txokoa onartu. Gure jaiak bazterrean ospatzeari uko egin beharreko kaleetan ospatzen ari gara, haien oztopoen gainetik. Hori bai, ezarioan ospatzera behartuta ikusten dugula gure burua, eta dinamika hau ezin dugula normalizatu. Horregatik, deitu dugu gaurko manifestatzea. Udalari Sanferminentzat egindako abestiak dioen bezala. Manifestazioa bukatzen ari da, ikusi duzuenez, aniztasuna handia, ez da egon bakarrik betiko euskal komunitatea, bestelako komunitateak ere ikusi dugu, arrazagiriaren aurkako mezuak, aniztasunaren aldekoak, manifa bukatzen ari da, Paula Garziaren deklarazio horiekin, herri Sanferminak erdigunean jartzeko lelopean. Lehenik eta behin, indarkeria matxistaren aurkako protokoloan aldaketak egitea proposatu zuten. Ondoren, herri Sanferminak, herrian zentroan Iruñeko aldezarrean,
egitea debekatu zuten eta kanporatu zituzten Runa plazara bidaliz. Herri Sanferminak ukatu egin zuten hau. Peinen federazioarekin ere arazoak izan ditu, eta azkenik aniztasunarekin ere problemak. Nabarrasumak eta udaleko alkate jaunak Enrique Maiak polemika sortu du azkeneko egunetan. Gaur, hain zuzen ere, horren aurka egingo den manifan egongo gara.